Inigo, lehen aipatu dituzu, hainbat gako ere, idurrekoen batez ere pixat ikuspegi sozial eta politikoa erantzi du, zu jurista zara, zein du garrantzia hundien edo, zein dira pausoak edo nola ordenatzen dago? Juridikoki heldu behar zaio, soziopolitikoki heldu behar zaio, bietatik, baina hori nola uztartzen da? Bai, uste dut, hor, nahitaezkoa dela hausnarketa bat egitea. Hausnartzeko, egia da, testu inguru geopolitikoak eta ez dauela asko laguntzen, ez? Nolabait ematen da, eskubia dauela ikarrizko indarra hartzen Europan, estatu batuetan, ez? Boterea, ez? Boterea eskuratzen. Eta beraz, eskubiari aurre egiteko, minimoetatik, behintzat, adostasunak akaso minimoetara, noet? Koiuntura geopolitikoa minimoetara jotxe ematen, bultzatzen gaitu. Hala ere, hausnarketa, Euskal Herrian egin behar den hausnarketa da. Euskararen lurraldea, euskal komunitatea, ni hala sentitzen, euskal komunitateko kide modura, zatituta daude. Zatituta daude. Politikoki eta administratikoki zatituta daude. Ez konponbideren baten barko litzateke, ze aukerak egon lehizke, politika integratuagoak egiteko lurraldeen artean. Ze hori, nik uste dut hori planteatu behar da behingoz, baita ere, ez? Denbora aurrea doa. Planteatu behar den beste gauza bada, ze hizkuntza eredu daukagun momentu honetan. Idurrek komentatu du. 80. hamarkadan egindako konsensu batzuetan oinarritzen den hizkuntza politika daukagu. Eta zein da hori? Gu euskera hemen gabiltza, eta ondoko belan gaztelera utziz gabiltzate. Telebistari begira nola sortzen da? Euskarazko kate bat eta gaztelerazko kate bat. Telebista publikoari begira, ez? Bat, beste bat. Funtzionarioa, batzuk perfila izango dute, beste batzuk ez. Zertan gabiltza? Bi komunitate sendotzen. Hau ez da sistema integratzaile bat. Hau da minoriaren ikuspegitik, minoriaren betaurrekoetatik begiratzen den, egiten den sortutako hizkuntza politika bat. Jauzia egin behar da, eredua bera da okerra. Nolabait, nik uste feminismoak pista asko ematen dizkigula, ez? Eta da, hori, supremazismoak, zuek gutxien guazarie, zuek aukera, euskazutet, euskeraz telebista ikusteko, medikuntza euskeraz ikasteko gela baten, baina gaztelerazkoak haiek ukitu barik, haiek hegemonikoa dira. Hau da supremazismo bat, bai? Eta nik uste dut jauzia egin behar dela behingoz. Eta jauzi horrek eskatzen duena da, helburuetan, euskararen normalizazioaz gabiltzanean nora goazen. Eta hausnarketa hori egin behar da. Eta gero, bai ikusten da, saiatu naiz ez dakit oso argi azaldu dodan, baina konstituzio auzitegiak nolabait eredu zea samarra, ireki samarra, perfilatu zuen, baina gero, estatu mailan eta konstituzio auzitegiak ez dutxan joan da bidea. Ez dutxan joan da, esan nahi dut, ez da bakarrik kakotxa artean, ez da grabatzen ari bat, ez da egitesan edo ez, baina, eredu oker batean gabitzala. Hizkuntza politikako edo hizkuntza normalizazioko eredua niretzako okerra da. Oso minoriatik begiratutako sistema da. Baina ez da hori bakarrik, gauza da, kendu digute, lurra kendu digute. Eta beraz, egin behar daun lehena da, lurra berreskuratu eta gero eraiki. Ez dezagun daukagun, eraman gaituzte oso mugakor batera, oso eta bertatik eraikitzen, nik uste dut berreskuratu behar dugula zera hori, ez? Eta bestean kafe hartzen, komentatzen, eta konstituzio auzitegia, gaur egungo konstituzio auzitegia ez da Alderdi Popularraren garaietan zegoen ura, ez da hola. Konde Pumpido eta beste batzuk badaude, baina udal legearen aurkako sententzia lehen komentatu dugu, los municipios no pueden elegir utilizar el euskera. Hori Konde Pumpidoren konstituzio auzitegiak eman du, 2024ko uztailean. Sententzia hori oraintsukoa da, ez? Zan edo, badago ze hausnartzerik eta nuzor galdera sakonak diela. Berreskuratu behar dugu galdutakoa, ze eredura goaz, txikiti begiratuko diogu edo handira jokatuko dugu.
eta gero, nolabait, lurralde artean kohesio bat, hizkuntza politikaren minimo batzu bentsat adoste aldera, ez? Eta estrukturak sortze aldera. Hori gutxieneko iruditzen zait. Beste erronda bat ingo dut, honekin lotuta. Baina hori nola eskatzen da, korapilo hori nola eskatzen da. Zau da, ze mekanismo ditugu, ze urratz, bai mekanismoak, bai politikoak, bai sozialak, bai juridikoak, nola eskatzen, ze zirrikitu dauzkagu, nola blindatzen da hizkuntz normalizazio prozesu berritu bat. Niri oso ondo iruditzen zait teorian esaten dana, baina ni praktikan ez dut ikusten momentu honetan atera biderik. Garbi esaten dut, panorama nik ez dut ikusten hain positiboa, ikusten dut euskera bera, hizkuntza bezala, euskera fuerte dago, ezin dugu rukatu, korpus desente badauka, literatura ederra, hizkuntza moduan fuerte dago. Problema da, zeinek erabiltzen duen, zenbat eta nun. Lehengoan, urrutira joan gabe, euskera ikasten aritu ziren epaile batzukin, alkartu nintzen, kontura, estatusen kontua batzuatik, eta esaten zidaten euskeraz batek esan zian. Gu euskarazko klasetara joan ginen, trebezia pixkat hartu genuen, esango diguzu zertarako. Hemen ez da zen demanda bat bera ere sartu euskeraz. Eta gu prest geunden horretarako. Gu prest geunden eta ikasi genuen eta gure orduetatik eta lo orduetatik atara genituen zertarako esaten zian batek, behin eta berriz, ez? Eta nik uste dut barnealdera begiratzeko beharra badagoela. Justizia arloan begiratuta nik bi gauza aipatuko nituzke. Bata funtzionarioen jarrera. Epaileek bai, baina funtzionarioek oso oroar. Eta ez noa bakarri sindikatu batetukoak esan, ni badaki zertzu pasatu ditudan, ustez, abertzale ziren funtzionario batzuen aldetik ere, euskararen kontua dala eta ez dala, eta ze jarrera benetan mingarriak ikusi ditudan. Eta momentu honetan, kontuan hartzen, begiratzen baldin baduzue, sententziak ematen dira, garbido bat omate epaitegira joaten dalako. Bat omatek eskatzen duelako zerbait, zeintzuk ari dira eskatzen. Zeintzuk ari dira eskatzen, euren lanerako eskubidea horren gainetik dagoela oso debate faltso bat zeratuta, auspotuta. Claro, epaileak ematen du sententzia tortze zaionarekin. Pero aparte da, zentzua, zuk esan duzu konde puntido, aspaldiko kontua da, no hay nada más parecido, un español de derechas que uno de izquierdas. Hor, lotxari gabe esan daiteke, eta, epaileak ezagutzen dituzu, eta badakizu kontu honetan, eta independentzia kontuetan, edo nazionalismo kontuetan, oso antzera jokatzen dutela, nik ezagutzen ditudan, eskumakoak eta eskerrakoak, salbuespen. Hori ere hala da, baina oroar. Eta nik uste dut, gure barnerare begiratu behar dugula. Ze legitimazioakin eskatuko diozuzu funtzionariari euskeraz egitea, Eusko Jaurlaritzaren bilera guztiak erderaz direnean, Eusko Jaurlaritzan sailburuak egunon besaten ez dakitela, hori adibidez hemendik kanpora Katalunian, Galizian komentatzen duzu, eta Madrilen bertan ere, jende normalak ez du ulertzen. Ez du ulertzen, orduan. Hor ere, barnealdera begiratu beharko genuke, zergatik ez diran demanda presentatzen euskeraz, zergatik atzeraka. Da nik uste dut aurrena ados nago txikira jokatu dela, baina nik uste dut jakin behar dugula zer daukagun, lehen esan dut bezala, Etxeko Andreak hori egiten du, ezin dut preparatu ez dakit pollo ala Chateaubriand, lau arrautza baldin badaukat. Orduan, begiratu beharko litzatekela, zer daukagun, zergatik, eta horrekin zer egin dezakegun orain, eta ze bidera. Ni gogoratzen du, barkatu luzatzea pixkat, baina lehen esan du, 1997an egin ziren jardunaldiak. Oso konklusio politiak atera ziren, hau eta bestea, animoa, eta handik 10 urtera egin ziren berriz Bilbon jardunaldiak. Eta ikusten zen 10 urte horietan, naiz eta baliabideak eta hau eta bestea jarri, desinfle handi bat egon zen gure aldetik, beste batzuk, ez dakit, baina pixka bat euskararen kontuak. Eta hori administrazioari lepora dakioke bakarrik? Nik uste dut ezetz. Eta erabileraren kontua nik esan beharrik ez dago. Hor daude inkesta guztiak, hor daude kalean entzuten dozuenak,
Nik uste dut aurrena jakin egin beharko genuke zer daukagu. Behar bada, idurre hori, gora begira eta bera begira, ez? Beti esate, hizkuntza politikak badia goitik bera eta badia betik gora. Zer ikusten duzu? Gora begira, zer ikusten duzu? Bera begira, hori korrapiloa eskatzea begira. Bai, egia, nekanek mahai gainean jarri duna oso interesgarria dala, ez, erabileraren gaia. Eta nik azpimarratuko nuke, azkenaldian soziolinguistikatik egin den ekarpen handienetako batek Iñaki Jurrebasoren doktore tesiak argi berri bat jartzen duela horretan ere, ez? Betiko kezka hori, ez, ezagutzan irabazi dugun hori zergatik ez dugun simetrikoki irabazten erabileran azalpenak ematen dizkio eta azalpen estrukturalak ematen dizkio, ez? Hau da, zenbateko, nekeziarik gabe, ez? Zenbateko aukera errealak ditugun erabilerarako. Eta hor ulertzen dira baita ere gauza asko eta ez bereziki jendearen desatxikimendu faltagatik, baizik eta egiturak ez digulako baimentzen askotan, ez? Baina hortaz aparte, esango nuke, momentuan eta aurrera begira zertan, nien sartuko ja eremu juridikoan zer eta nola, iruditzen zaidalako bai Nekan eta bai Inigo hortan trebeagoak diala. Baina momentuaren diagnostikoa egiterakoan uste dut bataila kultural betean gaudela. Mundura begira jarrita, uste dut hori arlo askotan sumatzen dugula, ez? Azken urteetan zentzuzko eta baliozko ditugun jokabide, balio, praktikak zalantzan ikusten ditugula, arlo askotan. Eskuintze, ez? Eskuin muturreratze handi horretan. Eta esango nuke guk hemen bereziki bizi dugula hizkuntzaren eta hizkuntz supremazismoaren inguruko batalla kultural handi bat. Eta horretan, bat nator guztiz Nekanerekin, ez dago Espainiar eskuindar baten antzekoagorik ezkerreko Espainiar ezkertiar batentzat, berdin Frantzian eta ziuraski berdin hizkuntz minorizazioak dauden gune guztietan, ezta? Badelako oinarrizko zapalkuntzetako bat hizkuntzarena eta beste zapalkuntza askoren oinarri eta euskarri, ez? Orduan, batalla kultural betean gaude munduan, osoan, orokorrean, hizkuntzena faktore oinarrizkoetako bat da honetan, eta zailtasunak bereziak dira, beste gai batzuetan aliatu izan daitezkenak honetan kontra ari zaizkigulako. Baina batalla kulturalean ari garenez, zentzua eman behar diogu berriro honi guztiari. Eta balioak ondo jarri. Eta batez ere gaztei begira, datozen hoiei begira, ezta? Zergatik da garrantzitsua euskarak irautea eta sozialki bizirik irautea. Ez? Zalako galderak egiten dizkigute. Gure gazteek edo ez epaile horiek esaten duten jogutre batu eta egin dugu alegina eta zertarako, ez? Eta momentuko funtzionalitateaz harago badauka zentzurik. Ni oso komentzituta nago baietz. Eta ez Euskal Herri hobe batentzako, eta ez gure artean gu euskaldunok, euskaliztun komunitatea erosoago bizitzeko eta gustorago eta gure eskubideak jabetasun osoz bizitzeko, baizik eta gizarte hobe baterako, eta hor berriro oso interesgarria da hori, ez? Bestela bi gizartetara goaz, edo minorizazio, ez? Getoaren ideia hori indartzera, baina hortaz aparte, munduari ekarpen bat egitera, eta ez hizkuntza polit bat uzten dugulako, baizik eta paradigma bat, mundua ikusteko modu bat, ez? Askoz ere demokratikoagoa dena, askoz ere justuagoa dena, askoz ere bizigarriagoa dena. Inigo, eta zuk azken mola honetan, aipatu dituzu, paktuak zeintzuren artean, legez blindatzea, hori nola egiten da, hori bitin bat zehazterik.
zer duzun buruan. Bai, nik uste dut bidegurutze batean gaudela momentu honetan, Euskal Herria beti dago, bidegurutzeetan eta hola, bidegurutze gehia hori dagoen munduan, baina beti gaude, hau, beste. Nik uste dut momentu honetan, apuratu maltzurkeri batekin abiatuko nahi zer erantzuteko, eta da, 2014 inguru hortan, 2014, igual berantu xeo, hor pilpilian egon zen hezkuntza legeak, gogoratzen duzu, A, B, D ereduak horiek apuratzoko eta gatozen eredu integratzaile batera, ez da izer, hori batetik, eta gero bestetik udal legea ere pilpilian zegoen 2016an onartu, baina gero garri dotarteko, zehar rekurtso batzuk eta planteatu zituen, eta bi urte egon zen zeran. Bi lege horiek paradigma aldaketa bat ekarri zuten. Nahiko, zeran, baina paradigma aldaketa. Bata da, hezkuntza legean, banatu biharrean, ikasle guztiak biltzen zituen sistema, hortaragoaz, eta udal mailan, behingoz, eta saberolan hor dago, eta badaki bera 80. hamarkadan zezan hau, euskeraz egiteko nahia izan, eta ze arazo zeuden gara haietan. Behingoz, estalki bat, ematen dio legeak euskarazko funtzionamendu normalari. Normal funtzionatzeari, euskeraz. Eta horrek, babes juridiko emate zaio. Momentu horretan, oldarraldia dago. Oldarraldia dakarrena da, oldarraldiaren aurretik legezkoa zana, oldarraldia abiatu eta ondoren ja konstituzioz kontrakoa da. Legislazio berdinakin, baina momentu batetik aurrera, ja, funtzionarioi euskera eskatzea legez kontrakoa da. Aurretik ez, baina ondoren bai. Beraz, hor dago aldaketa bat. Nik uste dut, eta maltzurkeria hortara dator, ez? Iruditzen zait, udal legea, onartu zen Euskararen legea, baino babes politiko zabalagoarekin. Zabalagoarekin. Hor, denek zeuden, alderdi popularrezik, denek zeuden. Eta zeran, hezkuntza paktua, eta hori hor baita ere, babes zabal handiarekin, ez? Zea intzan. Eta nire uste, momentu hortan, sortzen den zera da, indarra, estatu boteretik, edo, ez? Estatuko boteretatik da, gaztelera defendatu behar da, hau da momentua gaztelera defendatzeko, hor dago paradigma aldaketa. Beraz, zehari erantzunez, iruditzen zait, hau dela unea gizarte zeratik abiatuta, gizarte movimendutik abiatuta, itun politiko berri batera jauzi egitekoa. Eta, itun politiko berri horretan, kontsensua alik eta zabalena izan barko litzateke. Momentu honetan, baita ere beste maltzurkeri bat, beste maltzurkeri bat, eta da, zelan dabilen ETB-koa esan ez, igual euskera eskatzea lartxo da, BBK-koa baita, ez dakiz zer, ez? Apura klabe hortan, ez? Nik daukadan impresioa da, hor gauzak mugitzen nahi diela, baino ez, horren beste zea publikoan, bezik eta barruko indarroiek, alderdi barruko mekanismoiek iruditzen zain momentu honetan talkan daudela. Momentu honetan atzean dagoena da, erabaki dezagun zer egiten dugun. Edo prozesuak, normalizazio prozesuak gelditu, edo urratz bat eman. Eta iruditzen zain bidegurutze hori dela, eta behingoz bidegurutze honetan ni, hau da momentua erabakitzeko. Norekin eta zertarako. Eta iruditzen zait, barruko indertzia hori edo barruko alderdien barruko zera horieko gertatzen nahi diela eta islatzen ari dira, prentxan eta hola, ez? BBK-tik, ETB-tik, ez da izer, Bizkaiko zeran, Gipuzkoako aldundia beste iritsi badauka, hor dago benetako gatazka, hori da. Iruditzen zait, eta horrek emango du, jauzi bat egiteko aukera horrek emango du. Pakto berri horiek, baina adostuta, nola doazte. Bai. Ez, adostasun horietan eragiteko,
Uste dut gauza bat ere gertatzen dela kalte zaiguna. Eta da alderdiek sinetsita daukatela, eta nire galdera da zerren gainean, uste bat dela. Euskararen aldeko hizkuntz politika sendoak egiteak botoak entzen ditula. Esango nuke, alderdietan, eta baita alderdi abertzale eta euskaltzaleetan ere, oso txertatuta dagoela pentsamendu hori. Eta uste dut, badela, hori zalantzan jartzeko garaia, eta hori nolabait gizartetik eragiteko garaia. Guk gure eguneroko lanean, kontseilutik egiten dugun eguneroko lan horretan, harreman lan horretan, hori oso itxatxita sumatzen dugu. Eta galdetzen diegu, baina inkestak dauzkatzue horren gainean, eta uste bata. Orduan, guazen uste hori deseraikitzera. Uste dut importantea dela. Oainoa, Ez lasai. Entzuten nahu. Batek esaten zielako bia. Gertatzen ari da guzti hau oso positiboa da, Zeudaka, lehen babesten gintuzten eta usten gintuzten, txiki ikusten gintuzten. Eta ume txiki bezala, ume txiki apolitia dira, eta hola baina haunditzen jungea, eta ja ez gain txiki, ja haunditzen egia, eta ez gain politiak, eta hola baina kieto. Bueno, nolako komentario bat. Negane, zoga ipatu duzun egoera horri, administrazioaren beste atal batzuetan, nolait aurre hartu zaio, edo hobetu da nabarmen. Justizia administrazioa gelditu da atzera. Zer egon daiteke, esan izut, adibide bat jartzeagatik, Osakidetza momentu batean, harrera aktiboaren aldeko urrez batzuk eman ziren, medikuak euskerazko identifikazioak egintzen beti funtzionatzen ez duen, baino badago erregistro bat zuk ze hizkuntza lehen esten dezun, egotia, herritarrei hizkuntza aukera errazteko mekanismo batzuk edo udaletan, jarria, zait justizia, zorionez, ez nahi zaitzen urbildu epaitegietara, ezagit horrelakorik egon den, zaitia da, justizia administrazioarekiko herritarren aldetik beti dagoela guau. Eta badago, sinismoen bat, euskara eskatzen baduzu, hau atzeratu egiten da, arazoak sortzen dira, ezagit, Nik uste dut hori aztertzeko, nik hor bastante, beste dato bat eman behar du pixka batzuk esaten zue, jendearen atxikimendu eza edo baietza. Abogaduen kolegioek, biak, bai Gipuzkoakoak eta bai Bizkaikoak, Arabakoak ez, praktika juridikako klaseak euskeraz ematen hasi zela 20 piku urte dira. Eta duela urte batzuk konturatu ginen, nik klaseak eman izan ditut hor, azkenien praktikan erakusteko, karrera bukatzen duen jendeari, nola aritu eta modeloak euskeraz eman, eta atal bat zegoen euskeraz, da beste bat erderaz, batzuk euskeraz, eta uti etzikitelako ikasle batzuk. Kurso batetik bestera konturatu ginen, klaseak euskeraz ematen genituela, baina ikasle guztiak euren artean gazteleraz hitz egiten zutela. Orduen nik ardura du nahi, haukatxondi da, azken baten zertarako ari gara hemen klaseak euskeraz ematen ze exigentzia maila dago, nola dago, hau, momentu honetan Bizkaiko kolegiotik kendu egin dituzte klase horik inoretz dalako apuntatu. Arrazoia, inork ez ditu demandak euskeraz jartzen, inork ez ditu kalifikazio idazkiak euskeraz jartzen. Eta euskeraren militantean abogadu askori edo batzuik galdetuta, beti erantzuna berdina da. Nik jenteari esaten diot, aukera daukela nahi baldin badu, baina esplikatzen diot ze eragozpen etorriko zaion alde horretatik. Badakigu aurrera eiteko, seguruna sufritu inbarko dezula, eta niri aboga bate baino gehiago, esan dugu, nahiko sufritzen dugu, ni horrekin gehiago sufritzera esnoa. Hori bai, gero pankartan atzian. Orduan, epaileak ganetati da, epaile batzuk, egia da azkenengo aldian, eta ez bakarrik euskerarekiko, baizik eta oroar, aginte judiziala, ez dakit, giza eskubide, eta oinarrizko eskubideak nun uzten dituzten batzuk, baina nik uste dut, azken baten hortan eragin handia duela nolabait esateko
eskapareterako hizkuntza moduen erabili dalako urte askotan, eta ez dalako konpromiso serio bat egon hor, euki beharko leuken jentearen aldetik, nire ustez, Beno, eta publikoari zabaldu baino lehen, ez dakit, azken apuntaren bat, herritarrei zuzendua, erantzi nahi duzuen idearen bat edo, Inigo Daidurre, edo bestela ja jendeari eskango diogu galdera egiteko. Bai? Lehena horrekarik aipatu dut, Tolosara iritsi zenean, langile batetik jarrera zeortuak anedota ondo ilustratzen duen agirura. Laza Zabalaren senideen kontra Tolosako kapozantun, ertzantzak izuen odara liura. Nian eolanen, dakik edo periodikoan, zenteriza eta zaparte bat Tolosako aintzela, eta inortapegotan komeri aintzela kapozantun izartzea eta ez elgoi balko kazetan. Gero tokatu zitzaidan epaikitara jatea, Inigo Iruña jarri zuen eman zituen zitara hartzainak Tolosako lehenengo instantzian Tolosako zentia. Nik ez, eta nire kukori joan eskatu euskera zeklatzen. Eta tokatu zitzaidan jarri zaten zita, itxaron gela baten geunden hauzit ezberdinetako lekuko kakuzatuk, itxaron gela bat zena, alengo da. Dalakaten sartu zen funtzionari bat, esan ez, emakumezko bat Tolosako ezaguna. Esan ez, aquí quién tiene problemas con el euskera? Eta, ez un ulertu horreko, Tolosako propietarik asiente. Ez un ulertu horreko. Eta berrero, ¿quién tiene problemas con el euskera? Eta nire zure zer esaten esan, hau ez da lekin nahi. ¿Qué quiere decir? Sí, que alguien quiere que hable euskera. Si soy yo, pero yo no conozco euskera, tiene el cuello, ¿no? Mentalidad hori zen. Bai, ez que ni sarritan esaten nien, no, ha pedido traductor da, perdona, el traductor necesitas tú, esaten nien epaileari. Eta zuk esan duzu hori, baina gainera kontuan niretzat oso benetan, oraindikan txokea egiten dit, funtzionario haietatik, 11 funtzionarioetatik bat bakarra izan euskalduna, baina eske dana Tolosarra zien. Osa, etzien Valladolizkoak. Dana Tolosarra zien. Eta gero, euskaldun hori nik registro zibilean jarri nuen, errolda zibilean, horre gora bera handiak egozien, ez dakizu gogoratzen duzun. Eta zera zan, interina zan, oza, behin-behinekoa zan, orduen titularra etorri zanean, esan zian, yo quiero ese puesto. Eta esan nion, a ber, registro zibilean, euskera, zatikoa, Santanderrekoa zan. Eta, karo, kontua zan, bueno, kriston jarrera bortitzak eusitio nire kontra, nik ezin nuelako erabaki zein jarri, eta hori hala da, epailek ez daukate funtzionarioan gan eskumenik. Eta orduen, oldartu ziren danak, nik euskalduna jarri nuelako registroan, eta orduen titularra jarri behar izan nuen, eta beste ura, beste leku batera eraman, eta bueno, gero-gerokoa. Zan nahi dut, egoera komplejua da, oza, ez da bakarrik ezera, epaileak alde batetik, karo, kontuen hartu behar da, justizia administrazioan, 3 administrazio daudela nolabait esateko alde horretan, alde batetik. Aginte judizialetik, epaileak. Justizia ministeriotik, idazkariak. Funtzionarioak ministerio justiziatik, transferentzia bakarrik da kudeaketarako. Osa, gorputz nazionalak dira, eurak esaten duten bezala, estatalak dira. Orduan, zuk esan duzu euskeraren eskaera, justizia administrazioan behintzat, eta nik irakurri dituten sententziatan bestela ere, euskera, edo katalana bere kasuan ero, merito bezala bai, baina ez da ezinbesteko, baina beti da nik, ez da bakarrik azkenen urtetakoa, osea, sententziak 1986, 1988, ikusten dituzu, eta ez dago, eta gero, hortik aparte, hizkuntzan ere, Kataluniaren estatutaren kontrako sententzia hori, 2010koak, horrek bai suposatu duela autonomia bakarri begiratuta, demaseko atzerakada, hainbesteko atzerakada, autonomiaren alde eta euskararen kontra ere zegoen jentea harrituta utzi zuela sententzia horren emaitzak. Orduan, zer daukagu, zer egiteko, nondik hasi, zu planteatzen duzu, legeak lotu eta bestea, baina eske segituan euki behar duzu cuestión de inconstitucionalidad. Segituan euki behar duzu, orduan, nik uste dut agian bai potolora jokatu, baina beste modu batez. Beste galdenarik, edo komentariorik. Bai, Jesus.
gauta. Euskararen ibilbide honetan, gaur adierazi duzuten honetan, etengabeak dira, errepikatzen diran hitzak, bidegurutzea, menpekotasuna, azken batean, etengabekoa da maila eta ezina, ezta? Mailen zaudeten lauei, galdera txiki hori nizueke, adibide bat, datu bat, txikia bada ere, nolabait euskararentzat positiboa izan dana, baikorra izan dana, eraikitzailea izan dana. Konta iguzu. Bueno, nik lehen esan dudatena, niretzat oso importantea da euskara ezer ez izatetik, hizkuntza gutxitua izatetik momentu honetan daukan korpusa. Estatua edo estatutua bezala ez dukiko, baina oso importantea da momentu honetan euskararen bere mamila, bere muina, eta bueno, hori espagenu, hori jente asko egindako lana bai idazten, bai gramatikan, bai klaseak ematen, bai mila lan, eta hori espalitzen galduta geunden. Hori bentsat hor dago. Eta nik uste dut, gero, begiratu behar dugula, horrekin, eta horrentzako, nundik nora. Ezina ekin ez egina, baina ekin hori zer behar duen izan. Niretzat hor dago kakoa, eta bueno, suposatzen dudan entzat.